Eta atzelaria berriz, Imanol López haundia. Elkarren berri ondo dakite, elkarrekin izi izan ziren. Eta Diego eman dituen elkarrizketetan beste gauza bat ere iruditu zaita ipagarria. Azken boladan asko ari zaizkit esaten, pena azken olatu honek berandu xamarra harrapatu izana, eta ez, hori diotenek ez dakite nik zer bizi izan dudan. Honek urte honak harrapatu zituen Ameriketan, eta gainera esaten du urterik honenak aiesek izan zirela beretzat. Bai, azkenien Ameriketan bertatik bizi izan, zoritxarrez, ego eta ipar Euskal Herrixen momentuz posible ez dana. Eta gero bat digo gazte debuta guan, 16 urtekin ja bere lehenengo partidu profesionala jokatu ban, Berton, Gerniken. Baina berak dino modun urte politxonak Ameriketan pasau zituen eta, bueno, beti eukiko da hori goguen. 20 urtez bizi izan zen Ameriketan. Estatik. Lehen da biziko tantoa jokoan hasi da aurtengo neguko lehiaketako lehen finalerdia. Olaranek atzera. López. Barruen da hori, rebotien Olaran. Entra! Sartu esan dio baina berandu xamarren handako agindua. Eta bote horrek pasatu egin du. Eta lehendabiziko tanto honetan erabili duten pilota urdinak ateratakoa da. Eta Imanol López tartean denean normalean honek motel txamarraen alde egiten du, baina hau ez zen. Lehenbiziko tantoa izateko. Ez da batere motela, Ez da bape motela izen. Eta oker espanabil, ez dakit apurtu ez da nein pelotie. Ara. Esan daigun, hotza hundizi egiten da bela, naiz eta temperaturia asko aldatu dan. Sartu garenetik, partidu hasi daner arte, izen behan 2000 lagunetik gora duz eta horrek girue berotzen dau. Baina bai, hotza ze pelotak apurtu egiten die, batez lehenengo narru hori, eta oso bizize, oso motela izen ez dan arren, apurtu indala uste dut. Bueno, lehen da biziko tantoan. Eta alaxe jakinerazi dio Olaranek. Eta oso adierazgarria askeren keinua. Lehenengo sakera Olara. Eta horrenak egindik gaurkoz bederen gero larrua berritu eta berriz ere erabiltzeko moduan izango da, baina gaurrez. Gainera, pilotek berriz erabili alizateko otzaldi bat behar izaten dute, bizpairu hilabete edo eduki behar izaten dituzte, baina hori hain gutxi erabilia izan denez, laster izango da berriz erabiltzeko. Bai, seguru duen ipai. Azkenien pelezian nukleue, latexeku izaten da. Eta, zuk esan duzu modon Xavier, atzeden bat bierrizetan hau pelotiek, barriro martxan ibili alizeteko. Bi eta huts, erki moztutakoa. Amarrean jagi egin, luzegi atera du. Luze lehenengoa Olaranek. Aurrelariak. Horatu post aukera lehen biziko pasa. Gehienez, bost pasa egin ditzakete. Buskaire! Venga! Seigarrenik balitz, zuzenean aurkariaren tantoa. Bien ahí, muy bien! Atzera Busca ahora! ¡Solo! Baskek. ¡Atrás! Diego! Eta txitxaka. Doktore. Beazkotxeak lehenengo urdinentzat. Bikaina, atzelariak emandako agindua ere oso egokia. Adierazio egoera zein zen eta non zegoen tantoa. Esta es otra, Eta ¿Esta es otra? erki lortuta dauka pilota lekua de asko etxe. Eta horren ze pilota aterako dute dute.
Ba, nik usteot, atzelarixen jokatzeko erie antzerako edala, ez? Bisek oso errebez potente dun atzelarixek die. Eta nor baino nor ibiliko die, ba, alkarri lepu erakutzi nahi zen. Hortaz, jokatzeko erie antzerako edala. Los dos se ven un poco. Esan leike. Gero, ba, desberritasun egongo da, ba. Hoy si no. Dominau eta aurrien amaitzen. Hori, venga. Asmatzen da bena. Aire. Ue. Los dos, Ondo ima, Baina pilota bizia atera izan. Aire, entra. Bien ahí. Imanolek normalean partidak denak mendean hartzen ditu, pilotaleku luze hauetan eta gehiago, eta bizia atera izanak lehenbiziko tantoan ez altu hori erakusten. Baskeri respeto ondia diola. Bai, dudari barik, horiolontxi da, oso datu esanguratzu da. Bien ahí. Eta kontutan hartu bidabe bai. Busca ahora. Baskek, ba, irpartiek irabazi ditxule, eta gainera oso maila moten, ez? Hortaz, ba, bueno. Respetu hori mai gainien daukela esan leike bikote urdinek. Errebesi oso boteretsua du Lapurtarrak, sendotasunean utsegin izan du batzuetan, baina aurtengo txapelketan oso sendo, oso egunkor lan erra egiten diardu. Eta Olaran orain ere zein ederki ikusi duen zuloa. Zabalean harrapatua izan du Beaskoetxea eta bat ere indarri gabe, txogora goxo. Hemen ikusiko dugu. Dotore. Manoleko horreztau bastartzi lortu eta preso gelditzu dan momentuen tantu beharra lortu dugu Olaranek. ¡Mucho! Pilota zaila sartu du, pivot. ¡Entra! ¡Adektua! Kumpagoran ongi. Aire! ¡Hamai! López! ¡Oye! ¡Ya! ¡Aire! Beaskoetxea. ¡Ay! Ongi. ¡Tú! ¡Venga! ¡Oye! Aurreratu eta oso ongi. ¡Aire! ¡Hama! Mucho López. Eutxi Lópezek. ¡Aire! ¡Libre! Eta tantoa mendean hartzera pasatu dira korriak. Bien. ¡Aire! ¡Que si no! Kumpagoran ongi Zumaiarra. ¡Si no! ¡Aire! ¡Libre! Bai, momentuz ikusten da, ez? Bikote gorrixe dabiela alegintzen, Imano López atzeko kuadruetan mantentzen. ¡Tú entra! Eta lortzen dabiz, bai. Hor sartzeko agindu dio Lópezek, sartzen saiatu da, baina ez du pilotarik ukitu ere egin. Beraz, jokatzen jarraitzeko modua izan dute, eta azkenean Olaranek bera gutxe egin du oraingoan, 2 eta 3. Eta orain arte jokatutako 5 tantoetan, galdutako bakarra usi izan da. La misma. Hor duzu, sartzen saiatu da, ez du ukitu. Hemen azte pilota sartu du. Venga, vamos, Baske. Venga, va. Bai, oso pelota txarra izen da, atzeko kuadrutan. Txulara pungusan pelota bat izen da, eta oso ondo defentsa ona erakutsi dago. Partida berdintzeko aukera urdinentzat. Los dos, Esan, ¡Ey! ¡Aire! ¡Vamos, Ima! Kumpagoran eutxi. ¡Bien! Pues, atento ahora. Los dos, ¡Aire! ¡Libre! ¡Vamos! Pues. ¡Sale Manchete, no puedo! Dartxu Baske, Lópezek ezin. ¡Bien ahí! ¡Bien! ¡Atento! Egoera ¡Ey! zailean. ¡Aire, tú! Primeran moldatu Bien da. ahí. ¡Aire! ¡Voy! Zaila sartu du Baskek. ¡Aire! ¡Si no! ¡Ya! ¡Solo! Olaranek eraman, Beaskoetxearentzat aukera, bostetik atzera.
Lartxo. Aire, aire. Bizi atzera, ongi baske. Voy. Eta goian jarri, López. Sale. Sale bien. Errebotea, Diegorentzat. Bien. Aire. Olaran berriz ere harrapatu. Baina txapara joan zaio. Berriz ere harrapatua zuen. Ese va a ser el partido, Vale. Errematea bete-betean txapara. Ados jaun Andreo Gado, Xiruna berdin. Vale. Eta tanto gorra jogatu dute. Venga, vámonos. Eta dagoeneko Este tanto, laurogeita bat pilotaka da azken 15 honetan 19. Eta igerten da, hau final erdi badala. Venga, Hemen Matxet. ez dauela ja hotzik. Eta bi bikoti nahi dela finalien egon. Euren arteko komunikazioien, tientzinoien, tantui dominetara eta lantzerako orduen. Igerten da beste partidu mota bat jokatzen da bezala. Bien, los dos, ven un poco. ¡Hey! Aire, voy. Bien. Imanol. Bien. Aire. Venga, atento. Aire si puedes, aire libre. Eutxorti, venga. Eutxi hortik Aire. Imanolek. Lasai. Aire, sale Machete, no puedo. Venga. Aire. Ongi Diego. Aire. También. Sale. Al medio, pásalo. Atzera López. José, sale. Imanol. No. Aire. Papa. Eutxi Lópezek. José. Aire. Haze pilotaka da Baskeren. Txaba. Eutxi Imanolek. Falta eskatu du Aire. Baskek. Txokoan nahiko zuen baina zabaleratu eginda. Lanzaia gorain. Ezinezkoak. Bikain. Beasko etxea. Eta Bikain López ere pilota zaila askoa sartu duan. Baskek esku altxatu du, baina gero berrikusteko jokaldia, berrikustea eskadezakete aukera hori badute, dakizuen moduan, baina zalantzen txokora jotzeko erabakirik. Hortxe duzue, hor saskibarruan txurruste egin du, irtetera, osorik irtetera iritsi ote da. Ez dakit, baina duda egiteko bazen, Bai, bazan duda itxeku ez. Ez daue moten edo bideo honetan ezin da ikusi, boti emondotzenik, baina bai puntara jundala pelotia. Eta ez da bezkatu, euren eskubidie ez da bagortu, hortaz, urrengo baterako. Luzegi. Bien. Aurreko orman ez da ietxi pilota hori eskapada hartu du eta horretaz keixatzen ari zen digo. Ahí estoy bien, Jean. Sex, aire. Vamos, Machete, a por uno, Eta ikusten da, bikote urdinan pelotie edo estrategizie, pelota bizitzu haue ataratzia dela, ez da? Alaxe da, bai. Venga, muy bien, los dos, ven un poco. Ongi kendua bigarren sake hori. ¡Hey! Aire, chico, Atento. Sale. Aire libre. López. Aire. Pues si no, libre, tranquilo. Venga. Erreboteko zulotik. Aire. Eutxi, Manolek. Balaster ongi Aire. sartu atzera. Venga, otra. Sale. Voy. A deux. López. Go. Sinon. Lasai. Hey. Aire, sinon. Tu peux. Aire. Aurreratu eginda Diego. Sale. Beste errebote bat. A dos. Olaran entzat. Los dos.
Ordu aukera, Moztu, ongi olaran. Aire! Defensa handia du, frantziarrak. Aire! Eroritako Venga, pilota, venga. zaila zen. Oso zaila, aurreko horman irriste egin du, erori eginda erabat. Punpalaster sartzeko berandu egizuen. Eta asko zaildu zaizkio lanak. Beno, lau tanto segidan egin dituzte orain. Hala, ez 3-1 joan dira. Ero, bai, 3-1 joan dira, alegia orain 5-3, 4 tanto segidan, bai. A bloque. De Askoetxea. Ay, venga, los dos, venga. Los dos, Torri Apurbet. ¡Ey! ¡Jamaima! Etorri Apurbet esan dio eta amarretik errebesez indartsu Imanol. Dos. Nada. Tú. Bien, Machet. Está a la plaza, tranquilita, a la plaza. Voy atrás. Bien ahí, Machete, muy bien. Chico, te suicidado. Eraman Olaranek, ikain. De Askoetxea errebesez atzera. Lan zailak baskerentzat ezin. Baina Olaranek bai. Beste rebote luze bat. ¡Tic! Los dos. López. Orain agintzen ari dira, urdinak. Bai, agintzen dabiz, ez? Eta ikusten da, Diego, ez da belanek jakin gauzan dirik, Olaranekin gaur, eh? 8. Emoten daua, partidua atzera karreketan dabizela, ez da. Los dos, Tú. Voy. Voy. Jamaik. Eutski Imanolek punpagoran. Aire. Ongi. Más. Barruan, Larri. Aze rebotazoa. Edarra, bai. Baita Olaranena ere. Eskuinez atzera Zumaiarrak. Aire. Tú. Bien. Argi De Askoetxea. Zaila zuenez. Oso garai txarrean. Jarri behar izan dior. Kaskia. Venga. Eta ezin errenditu. 5 segidan. Hegoaldeko bikotearen zat. 3-1 6-3. Eta bikote urdinan estrategizie nabarmena da, Baskerien bi edoi zuzenian, eta egiz esan, estadistikoki, atzeko kuadrutan, egindeko tantuek izen die. Muy bien los dos, ven. Baskek, behartuta galdutatuak, ez? Orduen emoten dau, partiduan hasierie, orantza horretatik jungo dala. Voy. Bien. López. Bien hablado. Aire, Anco, aire. Los dos. Está fuera. Atzera Imanolek, ezin pasa, Baske. Ongi jarria. Bien, Machete. Ikain De Askoetxea. Atrás. Te sigo. Diego. Moztu. Erki Olaran pilota zaila sartu du eta berak ere zailjarri. Eraman Imanolek. Eta pasa. Venga. Edarra tantu, Bai horixe. No dejamos ni una, Venga. Izan dira errebotazo ederrak. Eta bukaera ere dotorea. 7-3 eta Larri. Que tengas una oportunidad cómoda. Perdóname, aurrelaria eta Pero si me haces caso, bidarteko atzelaria. Larri dabiltzanez. Bai, lekurik topau ezin moduen ikusten die, ez da egizi ez, pelotie nora bota, eta gero hor ikusi da, Imanolen gaitxasun ez, pelotaka da bakar batean, defentzatik erasora pasau eta tantu egin dau. Eta hori ez da bape berretza izeten honako maian. Askoetxearen Los dos sakea. se ven un poco, ven.
Entra! Bien, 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 bien! Dios! Imanolek agindu dio sarradi, gero huts egin du, baina ongi esaten ari zaio. Eman diat agindua. Allez, ils font beaucoup d'efforts. Asmatzen da, eta C'est beste bien, eta c'est bien, c'est bien. Allez! On tire, nous, tranquille. Frontizien bezale Xavier pizkatxo bat jauzin dala peloti ez, esan pelota erretza eta eskure jundaku bez. hor duzu. Entra! Lau eta zazpi. À deux. Allez. Pardon. Venga, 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 venga. Hau garbia izan da. Pardon. Concentré-toi. Bost eta zazpi. Des efforts maintenant, on recolle jusqu'à 8 Zazpi et eta après hiru on le met. aurreatu irenean. Allez! Tanto ura urdinek egin izan balute, pentsa atxedenera 8 eta 3 iristeak zenbat balio zezaken, baina Beasko etxeak saskian errenditu ez dituen 2 pilota horien ondoren, aldeak erdira denbora gutxian murriztu dituzte. Aire, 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 aire! Sartzeko agindu dio, ez da sartu ezin izan du Baskeek eraman olarane. Hanka harinak ditu, Aire! ongi Baske. Avec toi. Sinon, Go. grande dame! Zortzi eta bost aurretik dira Beasko etxea eta López. Gaur goizean prentsaurreko baterako deialdia genuen, berri onak espero genituen eta alaxik izan ditugu. Hane murua mendiara, zaurrera elkarrizketa esetean. Bai, Xabier, gurekin ditugu Gaizka Muniategi eta Federik Kadet, eta liga berri bat sortu dela jakinarazi ditute, gaur eguerdian, iparralde eta hegoalde batzen dituena. Zertan datza liga berri honek, Gaizka? Bueno, lehenengo eta ben eskerrik asko dan hori etortxarren, gaur be frontoie beteta dekogu, partido politxe doie, eta bueno, gaur orkestu dugu goitzien, jaia liga, eta da guretzako oso garrantzitsua, iparralde eta hegoalde batzen dituen liga berri bat sortu dugu, eta bueno, guretzako asmoa edo egin duguna da jaialeko denboraldia lutsatu, urte guztiko denboraldi bat, eta bueno, beraiek baneukaten edo pasadan urtien enzaben Summer Liga, eta gure asmoa da Winter Series hau hor sartxie, eta gero final bat eukitxe, ez? Frederic, ¿será el mismo sistema de puntuación para todos los torneos? Sí, es importante que tenemos un ranking común que va a acercarse del sistema de la ATP y para ver quién es el mejor pelotari entre todos los frontones, ¿no? No tenemos solo uno u otro el mejor pelotari, no. Hay un mejor pelotari en todos los frontones, un solo ranking. Eta Gaizka lau txapelketa hartuko ditu bere baitan, ez da liga berri honek? Bai, jaialai Winter Series sartu dugu bere barruen, gero Frederic Internacional San Juan de Luz txapelketa eruten du, eta baita Biarritz eta Poko txapelketa barruen egongo diez, eta gero Urrizen final bat egingo dugu, fase final bat, eta horrengo diez pelotari honenak, eta ez dakigu noi izango dan, baina bueno, ikusko gu, Urrizen. Ranking horren arabera erabakitako pilotaririk onenak, ez da? Bai, azkenien gure asmoa da liga bat eukitxie, hegoalde eta iparralde bateratuz, ez? Eta hori da gure asmoa, hori lortu dugu, lan asko eginda gero, eta bueno, oso pozik. Mil esker bikote eta bejon deizuela. Eskerrik asko. Bueno, gero ikusiko dugu, lehiak eta horiek gerturatzen direnean ze hautaketa sistema erabiltzen duten, eta zenbati eta zeini ematen zaion aukera, eta ikusiko dugu nola gauzatzen den, baina tira. Gernika, Biarritz, Donibane Loizune, Paue, gero lau oberenen arteko bukaera, Bizkaian ikusiko dugu nola mamitzen den, nola ez mamitzen den, baina itxura ederra du eta berri hona da. Bien, Bachet. Bai, dudari barik ez. Azkenien, iparralde eta hegoaldean arteko batasun bat. Venga, sumar. Barri pozgarrixe da. Concentraos. Eta ikusi miko da, zelan. Zelan, doien hori aurrera ez. Azkenien nik kirola aukera bardintasun modun ikusten dut. Eta momentuz bai, zesta puntien mundu txikitxo baten barruen dauela. Eta ez da bela, batanak bardin jokatzen ez. Baina, bueno, Frederikek esan dago hor, teniseko ATP eran funtzionatuko da bela. Horrek algoritmo batzuk dauke zorratzetik.
Eta suposatzen da, pelotarianak aukera bardinen bueltan ibiliko dile, orduen dudarik barik zesta puntiantzako barri osasuntzue. Tira, Eldi ezaiogun berriz ere partidaren kontakizunari. Venga, vamos, Zortzi eta bost aurretik heldu dira. Easkoetxea eta López eten aldira. Ondoren, Olaran egaldutako este pilota bat. Bederatzi eta bost. Ongi bideratua dute lehen da biziko joko hau. Urdin. Zortzitik, Diego. Eta ikusten da, bikote urdinen momentuz, estrategikoki oso akatz gitxi eitzen da bilela, ez? Azkenien, bixen artien, ibilbide profesionala batuz gero, izixe berrogeta marruteko esperientzixe deuki, eta badie batzuk, Xavier. Bai, horixe. Pero, bueno, konexio ona dago bien artean. ¡Sale! ¡Sale! Venga, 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 nosotros la nuestra. Siga currando. Bai. Venga. Eta Venga, va. askoz itxura hobea ematen ari da bikote gurdina. 10 eta 5, Baskeri gora joan zaio pilota hau. Kaldutako pilota karbi bakarra izan du, baina badoazkie. Easkoetxea. ¡Entra! Bien, Bachet. Erki. ¡Ué! Easkoetxea. Los dos, Los dos. Olaran. Tranquilo. Rebote ona. Apa. Erki Pumpagoran. Zumaierra. A tu Ana avanza. Los dos. ¡Aire! ¡Sale bien, sale bien! No. Los dos, venga, otra si hace Basket. falta. Amarretik. ¡Aire! Suave, suave. ¡Ay, ay, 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 ay! Pinta la plaza. ¡Ey! ¡Aire, aire! Los dos. Estoy atrás. Bien, venga. Konfiantza hundiz. ¡Está la plaza, Chimo! ¡Está la plaza! Venga, seguimos. Bai, azkeneko partidutan maila Aire! latza erakutsi dau, ¡Está la eta plaza! konfiantzaz ikusten da, ez? Eta ez konfiantzaz bakarrik. Bikotiei bezalako Echa! konpizantzi emototzen berak, Bien ahí. Voy. Je peux pas. Sinon. ¡Mucho! Pilota zaila sartu. Bien, Basket sale bien, atzeratu. sale bien. Errebotea Diegorentzat zaila zen, eramatearekin Dos, konformatu aire, behar. Seitik Gormabikoa. Ez da bat ere Ay, zabaleratu. ay, ay. Erreboteatu egin behar orain zazpiter ditik Pues no, eskuinez voy. ongi. Erki Manol. ¡Sinon! ¡Ando! No, Venga, para adentro. Aire. Aire. Atzera Olaranek, Etzi. eutxi Manolek. Tanto gorra doa. Sale. Oita zazpi pilota da. Sale, no puedo. Beno, Bien, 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 bien. ezin No dia, sale, esan dio. No sale. Sí, pero yo para antes, No he visto si salió o no. Buelta izen da, ez da? Alaxi adirazi dute, bai. Tanto. Tanto. Pare-parean izan du. Hemen duzu, Bien, Chimo, sí, bien. Eta buelta eman dute, bai, tantoa errepikarazi egin dute. Xavier, beste Xavier bat dauka eta aldamenean barandika kasu honetan. Gabon, Xabi, zer moduz? Kapa, gabon. Finalerdiari begira ikusten zaitut zeitxura hartzen diozu. Bueno, Diego eta López oso seguru urten die, partidu serizo bat plantietan. Así geran bai emoten ban igual, basket dominetan egon dala, baina apurka-apurka nik uste Lópezek bat ostadi jantxo lapurtxu bat, ez da, bueno, 10-5 doaz, ia partidu luzia horretiko nino. Zuek datorren azteko partidan murgilduta egongo zarete jada, ez da?
Bai, guri aztetxuak geratxeako gure semifinalarako, gaur egon gara apur baten saietan. Da, bueno, nik uste dute gogorre heltzen garela, da ia suerte apur bat dekun. Urduritasuna naberi alda. Ez, niño, ez. Nik uste dute, ja, igual berotzen urtean garenerako, bai, niño, tranquil gaur. Animo bat, zorte hon. Gergazko, seguri. Gaurko finalerdi honetan Gernikar bat bada, bueno, hemen elkarrizketa ikusi eta entzun egin dute pilotalekuan bertan zuek bezalaxe, eta gero txaloak jo izkiote. Xabiri, bueno, lehenbiziko finalerdi honetan Gernika bat bada, bigarnean bi izango dira. Eta elkarrekin jokatuko dute. Barandikak eta lekerikak. Disculpa. Pardon, you. Eta bi tanto bitxi izan dira, bata bestearen segidan hemen. Bai, emoten dugu, pelotian gandik iesi da bizela, ez da? Hor txostia harrapau dau frontiz bueltan, eta Olaranek ez da duki astirik alde itxeko eta gainera etorri jako. Atzeraka ies egiten saiatu da. Zin izan du. Askian errenditu, Beasko etxeak. 6 eta 10. Eta hortxe ez, desberdintasune, frontoien beti izen da egoera bat, polemika pixka sortzen da bena ez, traba bai, traba ez, buelta bai, buelta ez. Ikusten da ez, Diego aurreko tantuen gelditzu da, eta buelta emondotze paiek, baina kasu honetan pelotie hartu indau, eta utze indau, hortaz hori ezin leike. On n'arrache pas une, c'est pas fini ça, on peut. Sartzen saiatu eginda. Ez du asmatu eta epaileek gorriei eman diete tantua. Orantxe behar dute erreakzioa. Gorriek lehen da biziko joko hau irauli izateko. Ongi kendutako sakea. T'as la place, tranquille, t'as la place. Aire, tranquil. Venga. Uriori. Venga. Hecho. Aire libre. Va, Ima. Aire. Indartsu, Imanol. Pelota agarra, bai. Ara, txapara! Era bat engainatu du. Olaran baina txapara joan zaio. Denok zain, gainean alda, ezpa. Txintxea jo du bete-betean, baina ausartu egin behar da, Horreko partida batean horrelako jokaldi bat egiten, begira. Bera baino atzera hoz deukan, hori ala da. Bai. Eta zulo ondia zegoen, urruti zegoen aurreko hormatik. Baina, tira, arriskatu egin du eta ez zaio nahi bezala egiten. T'as la place, tranquille, t'as la place! Zuzarta ederrak bildu ditu. Los dos. Atzera Lopezek. Gora joan zaio. Venga, Ima. Venga. Eta bitantora. Venga, Ima, va. Venga, Ima. Azken biak, Imanol galduak, bata erasoan, bestea Garbia. Eta gauzak estutu egin dakizkieke orain. Eta momentuz ikusten da ez da, pelota motela, bikote gorrizan, eze erako dela, eta bizixe, datu aldetik behintzet, bikote urdinantzako, eze garrixe dela. Vas-y, t'es parfait. Aire libre, voy si no. Erreboteko zulotik. Ongi jarria. Ikain Baskez, aina zuen. López. Aire. Venga. Aire, voy. Aire. Vamos. Aire. Hemen Olaranek eta garesti ordaintzekoa izan daitekena. Bai, momentu txarrien indeko gutz bat izen da. Eta Garbia. Erdiatiko pilota. Venga, Hor ze pilota sartu duen Baskez. Salto darra indau. Eta hori sartu izan balu erasorako aukerazuken gainera baina. Olaranen datuak ez dira ikaragarriak.
3 egin eta 4 galdu. Beasko etxeak. 3 egin eta 3 galdu. Corre. Hey. Bai, egixe da, ez gabizela aurreko kuadrotan tanto eginteko tanto larrei ikusten, ez? Aurrean jokatu nahiko lukeena, aukera hundirik gabe dabil. Eta aukerak dituenak aurrean ez dute eusiak nahi. Horantzi da hori. Atrás. Aire. Erra izan dau. Oraingoan jokatu du aurrean. Eta zer nolako tantoa egin duen. Ikustekoa izan da, txaparen gainean bikaina. Amabi eta 8. Eta era bat engainatu dago, Olaran. Mira, goitik bikaina. Venga, Machet. Zinez dotorea. Berriz ere alde egin diete. Urdinek aldutako 3 tantori esker gerturatu dira. Gorriak. Gero Olaranek berak garbi bat utsegin du. Orain Diego ederki bukatua. Hey! Tranquilo, que sal... ¡Oh, si no! ¡Show! Ongi punpalaster. ¡Aire, si no! Aita Olaran ere. ¡Ue! ¡Hey! ¡Aire! ¡Va! ¡Si no! ¡Ue! ¡Aire! ¡Sale, no puedo! Moxa margeratu zaio, eraman alere. ¡Aire! López jarrita dago. Arazorik ez. ¡Aire! ¡Aire libre voy! ¡Sale! ¡Todo libre! ¡Voy! Baske, ederki aurreratu da. ¡Voy si no! ¡Bien, Machete! ¡Mucho, mucho! Biasko etxea. ¡Buena defensa! ¡Aire! Erregoteko zulotik, López. ¡Aire! ¡Aire! ¡Entrale! Gaiztoa, baina ongi sartu du hori ere. ¡Aire voy! Pumpagoran eta baztertua orain Pumpalaster bikainolaran ongi Manol! Tantoa pixkanaka mendean hartzen ari dira. Eutsi horri ere ordea. Oso sendo Imanol gaur. ¡Aire! ¡Venga! ¡Aire! Erki. ¡Su! Zer nolako totoreziaz sartu duen gainera. ¡Aire! Tanto gogorra du hau. 30 pilotaka da. ¡Entra! ¡Aire! ¡Mucho! ¡Aire! Zenbat balio duen honek. ¡Aire, voy! Está bien, Fe. López. ¡Voy! ¡Aire! Bederatzitik. Beasko etxea. ¡Sale! Indartsu Olaran. Eta tantoa gorrientzat orain arteko kantorik korrena izan da. 40 pilotaka da. Oso gorra. Bai, oso tanto landue, luzie eta batez be garrantzitsu, ez da? Banco, ontzia. Eta, bueno, ez da errematerik izan. No, pásale. Baina gauza estimagarri asko bai, Pumpalaster eta Pumpagoran eta nolako pilotak sartu dituzte. Bai, kanpotik begitxute erretzen moten da Xabier. Honek esate baterako. Erreza dirudi bai, baina ez. Eta horixe da, izarrek daukatena, gauza zailak erraz egiten dituztela. Hori ere, kaina izan da. Eta asko balio izan du, 9 eta 12. Oraindik ere aldea handia da, baina
jokoa erdi erabakitzeko tantoa izan zitekeen, eta ez. Luzegi orain Olaranek. Bigarren pasadu, beste bi ditu Beaskoetxeak eginak. Venga, busca aire, Venga, va. Orain kentzen saiatu behar, ez da sartzaile handia ere Diego, baina sartu egin daba. Txokora, ongi Olaran. T'as la place, tranquille, t'as la place. Ongi. Aire. Moztu, erdira. Atzera, ezin pasa. Errebotea, ezin. Berak espero baino laburrago geratu zaio. Una. La espada droite. Vamos a meter Gustura dago Imanol. Venga, concentración. Venga, va, uno, Si no, luego me la mete a mí. Venga. Honek ere asko balio zuen. Bai, peloti bizkat egaran egin dabor, eta teorikoki, natural urten bilitzaken pelotakada bat, txik-txak estiluen bihurtu dago, ezta? Eta hor ikusten da, Imanol oso kontzentraute eta beran partidu ditzen da biela. Si perdemos cuando estamos dominando nosotros, él va a empezar a dominarnos y nosotros... 13 eta 9. Oso konzentratuta. Oso sendo lan handia egiten Zumaiarra. Eta Are Navarroan ongi Beaskoetxea ere. Sake luzegia, 3. pasa. Gehienez, 5 egin ditzakete. Vamos, Machete, Kontu da. Hágame ahora, Concentraos, concentración. Hágame ahora, venga. Venga, ven un poco, ven. Esa, ¿eh? Y más. Aire. Bien ahí. Aire. No puedo. Si no. Toda la Bien place. ahí, mucho. Onche, ahí. Tío, aire. Vamos, ahí va. Aire. Pues si no. Hostia, puta. Ez da ikaragarria izan, luze xamar eta erabat baztertu gabea, baina ezin izan du. Diego. La tuya. Bai, momentuz ez da ikusten Olaran eraginkortasunez, ez? Jokaldizek amaitzen. Venga, la tuya. Baina hori betantu da eta markagailuen Berdin balio du. bardin balixo dugu, hori da. Hasieran hasieran txapagaina moztutakoak eta izan ditu 3 oso otoreak eta bazirudien oso arriskutu zegoela. Amelio. Frantziarra, baina gerora ez du askorik asmatu aukerak ere gutxiago. Hori ere esan behar da. Egiari zor. Bai, aurreko baten, partidu baten, okerrezpan abiltza behar komenta guen du nigure, ez? Olaran gaitxik. Aire, Anko, aire! Eze bilela Aire! oitxuteke enguzen beste. Ikustera Aire, oitxuteke enguzen beste errematatzen. Baina bertan gogoratzen azelan buelta emotzen eta errematatzen badakizela erakutzi bala eta nik ustot gaur berakutziko dela honek daukena. Eta gero badago oso garrantzitsua izan daitekeen beste datu bat ere. Oraindik lehen da biziko jokoan. Partidak orain egin du. Jan Olaranek 14 eta 10 joko hau irabaztea oso zai jarri zaie, baina esateran indoana. Oraintxe beteko ditu partidak 54 minutu. Partidak gogorretan, 500 pilotakada gainditu ezkero, oso gorra izaten da, horretarako 3 joko behar izaten dira normalean, eta hemen oraindik lehendabiziko jokoa ez da amaitu, eta jada 304 pilotakada. Eta partida luzatuko balitz, fisikoki oso bikote indartsua da.
Olaren eta Basker. Bai, eta bestiei meritxurik endu barik ez, baina esan bida, izixe bataz beste 40 urte dukezela, eta horrepen nahi eta nahi ez, berain erain puntu txikitsu eukileikela. Eta zuk esan dozun modun, iparraldeko bikotie, iziko kioz ondo preparaute dator, eta izileiketan puntu dute. Falta eskatu dute. Ormabiko horretara heldu eginda Beasko etxea, nien aizu hartu eskurik jarri duenik sarean. Emilio, anda! Errebotea, oso ongi aurreratu da Imanol atzera txitxakaren bila, ez du pasatu Baske. Aire! Atzera Diego. Otxe! Dos! Imanol zabaletik. Hildu. Pumpa gora nongi Olara, Ormabikoa, kanpora! Eta oraingoan bai, eta gainera hause da eskatzeko momentua. Gogoratu, joko bakoitzean, behin jo dezaketela zalantzen txokora, eta ja jokoa bestela bukatua da. Eta derrigor eskatu beharrekoa, elitzateke inola ere ulergarria izango, zalantzari baldima daukate. Hemen txeguzue. Sarerik ez du ukitu eskuaz behintzat, hori garbi, ala? Eskatu dute Xabier eta badoaz epaia. Boti eskatu dabe, baina ez da ikusten. Hor ez da ikusten behintzat. Guantera, undala ikusten da. Hori bai, ia. Baina eskuparera ino, etorri zaio, Bai. Eta hor betiko gatazki, Xabier? Tantu amaitxu arte itxein bida, hau eskatzeko. Bueno, logika badauka, tantoa bukatu arte, ez? Itxaroteak, tantoa egin baldima duzu, aurrera. Galdu baldima duzu, orduan eskatu. Bai, azerikeri hori erabili ezkero, bai, ez da? Baina, gauza... Ontzat eman dute. Protestan, Olaran eta Baske, dena den, zalantzen txokora ez dira joan, errepikapenik ez dute ikusi. Regresa hasta aquí, pero bota. Bueno, hemengo... Aserre bizian, hemen. Bigorriak aserre bizian eta ez zait iruditzen horretarako motiborik daukatenik. Hemen bada pantalla bat aurrealde hartan eta behar bada han ikusiko zuten errepikap... Eta hemen ikusita, Bai, emoten dau, ez? Igondala portu bat. Errepikapen honek askoz ere zalantza handiagoak utzi izkit. Bai, neupe hasiera baten pentsetan eban, guantera etorri zala pelotie, eta horrek zesta puntan balixo dau, beti be boterik emoten ez badau, baina egixe esan, azken errepikapen honetan, zalantza izpiba sortu jaku, bai. Bueno, baina orain lehendabiziko jokoak ies egin die, Olarani eta Baskeri, baina askoz ere kalte handiagoa litzateke, orain zentratu eta jarraitu beharrean horri eragiten utziko baliote. Zer dio Imanol Lopezek? Bai, Imanol, lehenengo jokoa, lehenengo zeta lortu duzu eta erasokor ikusi zaitugu eta oso eroso. Bueno, eroso ez, azken finean tantoak oso landuak izan dira, galtzen hasi gara, gure joko hartzera 3-4 tantu kostatu zaigu, baina hortxe gaude, etorri gara lan egitera, gogor egitera eta hemen gaude. Atzean kargatu nahi izan duzu jokoa. Bai, azken finean Janeri bere jokoa kentzea, eta pelota ikutzen badu, 8tik atza ikutzea. Hanka bate finalean duzue, baina hau ez da maitu. Ez, hemen ez dago hankarik finalean, hemen lan asko dago egiteko, eta guri astu zaiguia partida hau irabazi dugula, eta orain hasten da guretzako partidua. Ez zara zu urduri jartzeko egoera honetan. Eta naiz jarriko. Animo, zorte hon, eskerkak. Hori da, konfiantza hori. Ez da urduri jartzen. 317 pilotakaren ondoren 15 eta 10 irabazi dute Beasko etxeak eta Lopezek berehala gaituzue bigarren jokoarekin.
Lehen da biziko jokoa 15-10 irabazi dute. Beaskoetxeak eta Lopezek abantaila ederra da, baina beste bat irabazi beharra dago. Sakea. Olaran entzat, ongi kendua. Aire! Boi! Moztu, luze xamar. Aire eta la plaz! Jose! Eta Imanol bubu egiten hasten denean. Está fuera, aire, Gustura da bilela. Aire! Bai. Horren edo esan, abiek... Aire, boi! Igaldi xasi da dela, ez da? Jabai! Ta la plaz, Timo, tranquil, ta la plaz! Boi! Bien. López. Jabai! Etzioten ba, Aire, aire! partidari. Ucho! Eta López. Aire! Lehen da biziko norgeiagoka, lehen jardunaldikoa beraien multzoan. Tranquil, ta la plaz! Setoren aurka jokatu zuten. Kasu! Aire! Petra! Sekulako lana egin zuen hori. Aire, ankor, aire! Baina Beaskoetxea eta López biak aritu ziren eskas, bikote gisa ez zuten sentsazionik eman. Baina, bueno, ondoren biak irabazi zituzten, bat bi eta huts, bestea bi eta bat. Multzoko bigarren gisa sailkatu dira. Aire! Gaur, Imanol bereziki oso maila honean ikusten. Bai, txapelduneko ise duki, ez da? Zazor, Simo! Naiz eta basiera honik emonez, laster emototze buelta egoeriai. Eta gaur ikusten da Imanol eta Diego bikote solido eta oso bat osatzen da bizela. Bat eta huts hori erreboteatzen ez baitu asmatu Olaranek. Eginak launa dituzte aurrelariek. Eta beste horremeste, Lopezek. Galdutakoak berriz. 6 Olaranek. 4 bi Lopezek, 6 Olaranek, 3 Beaskoetxeak, 2 Lopezek, bat Baske. Idiota garbi bat, beste bat, aurkari egindako zat, zenbatu diego. Olaran. No puedo! Eta Janek utxe egin du hau ere, bi eta hu. Mucha concentración. Eta orain zentratu beharra daukate ba. Bai, ikusi dugu hor, atzeen aldi zen, azerretu indizela ez, eta kirolak hori eskatzen dauz harritzen, reset, deitzen dan botoie, eta espabietan espadie, arrisku eduke. Encore! Zain, Olaran ongi kendua izan da. Los dos, ven! ¡Ey! ¡Aire! ¡Se abre! Biditu. Olaranek. ¡Enorme, Diego! ¡Venga! Pilota garbia galdu du. Baskek oraingoan, pumpagoran, ja sartu eta zer egin pentsatzen ziar duela, ies egin dio. 3 eta huts, hasiera kaskarra. Venga, Cierre, Timo, c'est pas grave, allez! Allez, on fait, allez! Bigarren jokoni hasiera kaskarra eman diote. Beaskoetxea. Ven un poco! ¡Ven! Ongi Baske. Muy bien. López. Sino. Busca ahí. Sigo atrás. Está bien, ahí va a ser. Aire. Venga, los dos, Aire, voy. Chau. Ta la place, tranquille, ta la place. Baske. Los dos. Ay, Machete, muy bien. Los dos, Aire. Sale bien, sale mucho. Ongi. ¡Libre!
Imanol Etxi! amairutik errebesez. Aire! Aire! Plus, allez. Aire, t'as la place. No! Pik! Seitik barrura. Hor da Imanol. Aire, t'as la place, t'as la place, t'as la place. Eusi. Los dos. Aire, sinon. Señor Ima, venga, venga! Imanolek astindu. Venga! Eta olaran harrapatu egin du. Zaiarraren pilotak da. Aserre bizian jan. A 6-0, venga. Eta etenaldia eskatu du. Baske. Gauzak gehiago okertu baino lehen. Etetea erabaki du Saskiaren aitzakian. Saskia pixka bat babestu beharra daukala edo. Bai, hori da, berez atzeran aldixe. 8. tantuen eskatzera bihartute daz, edo hartzera behartute daz, pelotarisek. Baina Saskixaz edo beste zehozerekin arazoren bateuk eskero, aukeri egoten da partidu emosteko. Hemen duzue. Makurtuta. Baina bururik ezin dute makurtu. Allez, Chimon, continue, allez. Estamos jodidos. Ez da erretza, Olako Imanol agintari batekin, frontoi honetan tantuekin edo dominatzie, ez da bape berretza, eta Imanola hundi bat ikusten gabiz gaurko honetan. Ven, ven un poco. ¡Ey! Bien. Easko etxea. Bien, Thibaut, très bien. ¡Sale! ¡Aire! ¡Vamos, Ima! ¡Aire, voy! Yo. ¡Aire, Ima! ¡Vamos! ¡Hondo! ¡Voy! Mucho. ¡Aire! ¡Sale! Baztertu intzaio, eraman. Gernikarrak. ¡Aire! ¡Aire! Atzera olaranek, pilotak da ederra, jaso Imanole. ¡Sino! ¡Aire! ¡Aire! ¡Venga! Lan aparte egiten ari da. Benetan aparta, bai. Ikustarri diardu. Boseman geratu zaio, eraman. Ez sartu olaran ez du argi. Arraza ez zuen. Aurkariak lekuzako egon arren. ¡Voy! ¡Solo! Moztu! Azze pilota sartu duen. Hau osongi moztua izan daba. Bai, oso ondo moztu da, baina defentsa latza erakutzi dago erdigo. Ouais, à toi! Ja, solaranek, ongi. ¡Solo! ¡Voy! ¡Pic! Atzera. Imanol, bikain. Aire, Chino! ¡Aire! ¡Pásale! Aire, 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 Atzera aire! Beasko etxeak. ¡Aire! Eraman olaranek, Diego. Atzera. Aire, aire, Chino! Eta ¡Y ahora me toque! Txitxak. ¡Y ahora Protestan me toque! ¡No Baske. nada! Y Lucas me toque para la penalde. Y no decimos nada. Ez dakit zer esaten ari zaion epaileari. Ahora, hay que darlo todo, ¿eh? Ba, ez dakit, neupez. Kexas izen da, baina Vamos a tirar kanpotik ez 20. da ikusten izen edo zer. Berrikusterik ez dute eskatu, baina ez dakit zer esaten ari zitzaio. Bost eta huts. Defentsan lan aparta egin dute berriz ere urdinek. Hau ere tantoko horra izan da, 29 pilotak da. Denera 398. Cuando agarre y adelante, dime tú. Vale, hazla lo que sea. Si agarra adelante es porque ya estamos cagando a nosotros. Vale, venga, agarro yo. Eso es. De 4 o 5 dime H, yo le tiro yo. Eso es, eso. Venga, va, háblame, Que no haga ni un puto tonto, Venga, eso sigue. Tranquil, tranquil, tranquil.
On s'accroche jusqu'au bout. On essaye. Je sais que moi aussi ça me saoule. On essaye de pas s'énerver. Il faut juste qu'on soit un peu Tanto hau egin beharra daukate, naiztez egin beharra daukate Olaranek eta on avance ça. Il faut qu'on tienne, et la bonne qu'on a, par contre, il faut qu'on arrive à la pousser. Bai, tantu premiñan daz, bost eta ut. Lehenengo setien, 3 eta bat eurek hasi dira bazten. Baina partidoi buelta motze bikote urdinek eta espabietan espadie honek tantu egin eta egin dabiz. Eta hor pelotakadatan be ikusten da, Baskek, Olarane baino, iso 20 pelotakada geixa daroi ez partiduen ziar. Venga, Machet. Allez, jusqu'au bout, allez, on s'accroche, allez. Easkoetxea. Luzegi. Laugarrena. Beste bat geratzen zaio. Baina ez honen segidan, jakina. Venga, va. Quédate aquí. ¡Ay, Chimo, dale! Ahí. Olaran lan psikologikoa egiten orain. Baske gazteari eutsi nahi din kanimoak ematen. Ormabikoa! Ez da hor ere. Sarean sartutakoa izan eta orain arte oso Ormabiko alegin gutxi ikusi ditugu, oso gutxi, aurreko jokoa, egia esan da, oso gutxi ikusten ari gara jokin. Bai, hor batez bezak erreztuen, ez die pelotari bi asko errematetan da benak ez, baina zuk esan dozu moduen, indekuetan, geixau izen die, txapagainien mostutakuetan, bipareketan. Venga, vamos 0-0, Vamos 0-0. Venga. Horan ez da bilela oso eraginkor errematien, eta oin be ikusi da konbentzimendu barik edo horma askori barik be, bota da bela biparetau. Gero eta zailako gauzak. Jan eta Tiborentzat. Bien, los dos, ven un poco. Eta Imanolek. ¡Aire! Diegori esan dio huts eta hutzkoazak, ¡Voy! Allí. Bai, hori be psikologia da, ezta? ¡No puedo salir! Diego, labur geratu zaio. Tranqui. Baske. ¡Aire! ¡Vamos, Ima! Ongi Manol. ¡Aire! Barrura. ¡Trachinón! ¡Aire, los dos! Imanol. ¡Chinón! ¡No! ¡Lasaiao! Barrura. Hor da Imanol. Azkenean, errebes ez? Nola jarri erabakitzea kosta zaio, baina hor ere moldatu. Atrás. Bai, peloti pixkat barrurutzin dau. ¡Ai! Chimo! Beno, orain honetan Beaskoetxea galdutakoa, manegina izan dio eta eskumaz larrarrotu du. 1-6. Bigarren joko honetan gorrien lehendabiziko tantoa aurkariaren opari bati esker etorri da. Orain beraien pilota kantxaratuko dute. Are. On batalla, are. Zail dituzte gauzak, baina oraindik lan luzea geratzen dira. 400 pilotakako langa gainditu dute. 400 eta post aramatzate ordu bete eta 4 minutu terdi partida. Eta ia ikote gorrizan partetik erreakzio txikitxoren bat ikusten dugun. Bintzet partiduen sartu eta asuntu eloratzeko pixkat. Busca aire! Ari muturren bat bazuen pilota horrek. Hortzekin kendu dio Imanol. T'as la place, tranquille, t'as la place. Allez, on tient. López. Venga, aguanta. Ez da pilota txarri T'as la gaur place, Imanolentzat. tranquille, t'as la place. Bien.
Asko arrotu behar izan du. Tuya, venga. Laguntza markeratua, ongi. Venga, acción. Aire. 8. Ikain Imanol. Toa! Atzera Baskek, gora! Gehiegitxo arrotu du. Zazpi eta bat, galdutako asko ez ditu. Hirugarrena izan dago, baina agindu gutxitan. Bai, Imanolek lepu erakusten dute momentu gehienetan, eta gainera pelota pilo bat sartzen dabil. Hor aurreko kuadrutan daukerien botaten bebai, eta bisetatik, atzerari bisetatik bat nabarmentzen badabil gaurko honetan, Imanol Lopeta. No, sí, a ver si te bota bien a ti. Esta no es nuestra, ¿eh? Ya sé, la nuestra es... Si no hay una 108. Mira, a ver si no. Zer nolako beteka da Gernikako jaialai pilotalekuak. Sarrera, dendenak, ahortuak, aspalditxo. Gaur zortzi izango da, bigarren finalerdia, arakoak ere guztiz agortuak noski. Goiko etxea eta etxeto, Barandika eta Lekerikaren kontra ikusteko izango da horien. Partidu darra, papelan gainien, eta horbe jendetza latza duko du, Xabier. La vuestra, no? Ondala post bat urte, Laziz dadon! ezin gendu nahu esan, eta oin ba, oitxu ingara pixkatez. Laziz dadon! Betete ikustera, pertsoni olagutan, erretz oitzen da. Baina hau pentsau ezin esan, eta behitxu. Zesta punta modako kirol bat bihurtu da. Jarraipen asko itzen jako jente desberdin askon partetik, eta benetan barri edo albiste posgarrixe da gutzako. Ongi gurutzatutako sakea. ¡Sale! ¡Voy! ¡Hey! Diego. Bien, Machete. ¡Aire! ¡Estoy atrás! ¡Atrás! ¡Atrás! Ez dabil bat ere egokiolaran. Gaur erakusten ari dena baino artetsuagoa dau. ¡Busca ahora! ¡Hey! Barrura. ¡Dale! Imanol agintzen. Behin eta ¡Solo! Atzera Diego. ¡Así! Jaso. Easko etxea. ¡Solo tú! ¡Taraplas! Eutxe. ¡Atrás! ¡Tú! ¡Aire, Chiboare! ¡On s'accroche! ¡Aire! ¡Libre! ¡Venga! Sinon, c'est pas. Emilio, anda! Barrura. Ongi, Imanol. ¡Aire! Estoy detrás, Atzera Baskek ezin pasa. Ederatzi terditik. Zumaiarra. ¡Aire, Chibo, aire! Aze pilota sartu duen. ¡Aire! ¡Tuzar! Atzera Beasko etxeak. ¡Ale! Eta utxe egin du Tibok. Ez du saskian sartzen asmatu, 8 eta bat eta benetan zailarri zaizkie gauzak. Bai, oso aldapan gora ipini jakue partidue, Olarani eta Baskei. Eta erreakzio haundi bat biko leukie, partiduen sartu eta partiduei buelta emoteko, bai. 427 pilotaka da. Ordu eta 10 minutu aurki. Hor dituzue. Olaran eta Baske. Aldageletako korridorean. On s'accroche como, hein? Pas voir si se passe. Continue. Eta alde batetik, Xabier, ez da pape dudarik bikote urdine partidua hundi bat eitzen dabiela. Baina bikote gorexan partetik ez ete da hau, atzeden horretan ikusi gun aserrian ondorixo bat, bebai. Ba,
Auskalo, partida lehendabiziko jokoaren azken tantoan falta eskatu dute, berrikusteko ere eskatu dute, ez diete arrazoirik eman, oso haserre ikusi ditugu, oso haserre, lekuzkanpoko gauzak ere izan dira tartean, eta baliteke horrek erasan izana. Hane, nor duzu ondoan? Eneko Garamendi daukagu gurekin, txikonekin Manaslun izan berri da, zorionak Eneko lortu duzuenagatik. Eskerrik asko. 6 urteren ondoren sekulako izango zen ez da, lorpen hau. Bai. Oso polita izan da, egun gogorrak izan dira, laburrak, arriskutsuak batzuk izan dira, baina ondo, laburra izan da esperientzia, eta beste urte batzutan 2-3 hilabete egoten gara, da urtengoan astebetean lortu da tontorra, eta oso pozik. Eneko, hemen ez dago Manasluko isiltasunik ez da, hor egiten du. Baina han ere isiltasuna ez dugu eukitzen, haizeak eta elur jauziak eta giro diferenteak, zarata diferenteak, baina han ere ambientea goten da, bai. Baina hemen ere gustora ez da? Gustora, bai. Astelenetan hemen izan noiz zaitugu? Bai, astelenero, hilabete kanpoan egon naiz, da ezin, baina orain bai, astelenetan Gernikara etortzen gara, gero pizkatua afaldu, eta etxera, goiz etxera. Ez da plantxarra, finalerdia zerrari zaizu iruditzen? Ondo, polito, defentsan kriston erakustaldia emoten ari dira, eta ondo, nik uste Laura merezi dutela, baina nik nahiago Lope da finalean ikusi, baina Laura merezi dute. Eskerrik asko gurekin izatearren Eneko, mila esker eta zorionak lorpenagatik beste behin. Eskerrik asko. Eneko Garamendi, sukaldari bikaina eta mutiko jatorra. Libre! Encima! Tira bigarren jokoko etenaldiaren ondoren Tibo Baskek urrundik jaitsitako pilota, tantoa lortu du, egin du hemen nolabaiteko keinu bat, bagenian garaia, eta aldi berean oraindik irabazteko modukoa dukau. Esan ez bere buruari eta aurrelariari ez dute erraza, baina orain pilotaka da bakarrean beste tanto bat. Bai, bote baju eman dau pelotaka da horrek eta ezin dago hartu Imanolek. Usainik ere ez dio hartu. Asko etxea sartu da, atzera. Voy. Mucho. Erki Diego. Bien, Machete. Atento ahí, ma. Aire. Sale bien. Si no. Atzera Olaranek, ezin pasa. Aire, Edia. Aire. Sale. Barruan alda. Bai. Eta tanto. Horrelako pilotak batere kontroli gabe joten dira, batzuetan barruan, besteetan kanpoan. Hau barruan izan da, eta Olarenek ezin erreboteatu. Bien, c'est moi. Venga, un tanto ahora, con cabeza, chiquitín. Sí, mira. Horra txerrepika. Concentración, Mucho llevo. Cortaba. Venga, uno, Ya. Vamos 0-0. Venga, un tanto, Tanto joan nahi du. Imanol Lopezek. Bai, mikruetatik entzun da, eso enguen be. Utz eta utz goiez, esaten izotze Diegori. ¡Aire! ¡No puedo! ¡Aire! Olaran. Atzera. ¡No puedo! ¡Venga! ¡Aire! Pumpa lasteron gizartua, moztu, bikain. Hau bai. Hau oso ederra izan da. 4 eta 9 lasterka txikian etorri da atzeran Olaran. Hoi bezala. Honek ez du nekerik. Zoragarri be asko etxea.
Erremate asko ez ditu egin, baina orain honetan. Airez sartu eta helburua bete-betean lortu du. Bien tartera, indarra hundian. Eta 10-4, begira. Horixe, bien tartera, Hoxe, abizan txartera, bai. Quita aquel, Bai, orakuetan, bai intuizioz eta baitxe, denporaik ez da belako emoten, aurrelarize zuzenien zabalera juten da, eta atzelarize barruek urritzera ez, eta hor bizen bitxartien tarte txiki bat gelditzen da, eta hori azertetan bozu, oinguen ikusi da moduen, tantu seguru izuten da. Baina, abiaztara ere eman behartzaio eta dikain eman dio. Bai, eta ez da jokaldi behartza ez. Bien! Pumpalaster, Baske, atzera eskuinez, ongi Manol. ¡Aire! ¡No puedo! ¡Muy bien! Très bien, Thibaut. De asko etxea. ¡Aire! ¡Ah! ¡Bien! López. Ongi itxaron, sartu eta eutxi. Sinon! ¡Medio! Aurrera doa Imanol, baina ez ongi. Pilota arroa zen, ezker orman ere sartu zaio. Pumpalaster airez edo Pumpalaster sartzeko berantegi. Eta bestela erremediorik jartzeko hain arrozi joan pilota oso zaila. Eta hor, ez dakit, orkatilan edo non duen arazoa. Olaranek, baina aldageletarako baimena eskatu du. Bai, partiduen zierrezte ikusi holan movimentu arrarorik, baina... Azken tanto honetan izango zuen zerbait. Eta nire menzoa. Ahora, Una escapada esa, digamos, un tanto. No pasa nada, perfecto, venga. Vamos a hacer uno, Vamos a ganarlo nosotros, venga. Sí, vamos a hacer este tanto, Iurrituri behintzat ez da hor ikusten eta engainaren kontra kolpea hartu bai, baina belaunalde horretan, baina ez dio belaunari heltzen, orkatilari heltzen dio, eskuin orkatilari. Edo bietzen bat edo... Gauza bitxia. Es el golpe, eso, Ez da kolpea izan. Horixe, adierazi dio. Ahí, chico, ¿me hacen pueda? Bai. ¿Puedo hacer? Bien sûr. Ahí. Oinetako endokarria lortzen ari da. Ez bezala, eragozpenik izan. ¡Ale! Nos queda 10 a ser para acabar. 5 eta 10. Tenemos 5. Intentar al menos. Hor. Ez da zer ikusten, Zer arrarorik ikusten, pauso okerrik. Ez. Eskubu. 5 eta 10, irrintziak ere bai hemen. Ahí, chivo, eskubu. Ahí. Busca aire. Ikaine irrintzia. Auspo hona du. Dena delakoak. Sake luzegia Olaranek. Hirugarrena izan du. Venga, busca aire. Venga, busca. Venga. Ordu eta 20 minutu partidak. Vamos. Aire, si no. Baske. Aire. Gora! Venga. Allez, serré, on y va.
Eta gisa berean galdutako bigarrena du. Machet, 1, ¿eh? Sí, no. Hay que hacer este, 0 más Orotara nada, lau galdutako. Venga, concentraos, Hostias, venga. 11-5. Gero eta zailako gauzak. ¡Ay, chivo, dale! Tanto, Sekulako maldatzarra dute aurrean. Olaranek eta Baskek. Azpi-azpitik atzera, pinpagora, no? Seguru berriz ere. ¡Aire, si no! Emilio. Errebotea. Barrura botea hundia egin arren, oso Imanol. ¡Usa aire, tablas! Sale, Sale, voy. Arro. Ez da heldu. Ez da heldu. Voy. Zula izan ziteke zirudien, baina ez da heldu. ¡Aire! ¡Ya! ¡Ey! Háblame, Ongitibo. Venga, aguanta. Iken Imanol. Si no... Háblame ahora. Pues si no. Eman dio, Bien. baina ez du ezker horman sartu. ¡Ves! Olaran. Bien. ¡Aire! Libre. Si no, Chepa. ¡No! ¡Solo! Jaskotxea. ¡Tablas, si no! ¡No! ¡Aire! Diego Villa, ongi. Atzera, Txitxakaren Villa. Eraman Baskek. Barruan bai. Diego. Ongi moztua, bikain Diego. Oso ongi, lehen da bizikoan ez du bukatu, atzean ez du bukatu, gero. Irrizta dotorea. Ahí es donde quiero que remate. Moztuta egindakoak baditu. Venga, Mache. Sí. Orotara askoz datu hobeak, Jaskotxea, Olaranek baino. Gernikarrak. Barka Xavier. 10 egin eta 4 galdu Olaranek, 6 egin eta 7 galdu, bai gane. Pello González zestagilea daukagu, aurreko bideoan arestian ikusi dugu, Tibori zesta konpondu dio. Pello, Gabón, buenas noches. Buenas noches. Bueno, les conoces bien a Olaran y Bas, ¿qué tal les ves? La pelota muy dura y tienen mucha presión, mucho público y no juegan como deben jugar, pero no has terminado igual con un milagro. No, que la pelota muy fuerte y estoy aquí por arreglar un poquito, pero juegan bien nosotros también. Hemos visto que confían mucho en ti. Sí. No sé, sí. Será señal de que trabajas muy bien. Gracias. Gracias. Pello, ¿cuánto tiempo se necesita en hacer una cesta? Una cesta como ella, como entre 25 horas y 30 horas. Son mucho trabajas, hay que hacer el material y es mucho trabajo. Un trabajo que requiere muchísima pasión y paciencia. Sí. Yo tengo eso de mi padre y de mi abuelo y continúa y me encantan las partidas así con la gente y este deporte está bien. Y la cesta es buena, es bien. Es que recasco, Pello. Gracias. Pello González. Saskigilea. ¡Busca! ¡Ey! Hogeita mar ordu. 8. Saskigakoitza ¡Aire, eskatzen duen eskulan. Ezin merkeak izan. Jokin. Vamos! Ezin merkea izan, ez? Hori desglosatu eta ordu bakoitza. Lan ordu moduen hartu ezkero, 400 edo 500 euro bitxartien urteten dau. 6 eta 13 Olaranek egindakoa oraingoan bai, Iparetaz. Venga, seguimos. Egin du. Venga, 1, Eta Olaranek ez Baskek egindako Iparetaz. Venga, Ima, ¡Busca! Aire! Eta Diego geztu Piparetaz egindakorik, Baskek bat, Olaranek bat, Urdinek bat bera ere ez. Baina
jaurti ere egin aldu. Ba, holan, bote prontuen esango nuk ez, gol bakarren bat, baina ez, eta beran jokaldi, oiko jokaldi bat da, oso ondo dominatzen daren jokaldi bat da, baina itxuridan ez. Partida beste zerbait eskatzen zuen, Holanda bai, Holanda. Entra! Sartzeko agindu dio ez zuen erraza, baina bikaina eta gora joan zaio. Eman egina izan dio. Era berean galdutako, bigarrena du aurrekoak gorraxiago joan zaio, hau txapara. Eta guztiz, eskuma hori daukan adina izateko, eta gero bestalde, aita Gonzalo baino gehixiago bada mutilez, baina mutila handia ez da, baina daukan adinarekin eskuin hori oraindik ere bizi xamar dago, Bai, horre brillo itzela dauke, eta nabarmenduko neukena da oso postura ona daukela. Aurtiketarako oso postura eta teknika ona daukela. Eta aparte, nervizu eta brillo. Mira. Venga, va, uno. Askeren pilotaka da bikaina asko behartu du hor López. 8 eta 13, bueno, zailago izan dute. Ongi gurutzatua. Aire! Baske. La puta madre! Sartu beharrekoa zuen, baina huts egin du. 14 eta 8. Tanto bakar batera dute garaipena. Beasko etxeak eta Lópezek lehen jokoa ere beraientzat izan baita 15 eta 10. Eta urtengo neguko lehiak eta entzutetsu eta garrantzitsuaren finalean izango dira. Gernikarra eta Zumaierra. Datozen itzorduetan ere itxura berbera izango dute Armaile. Eta bertako seme bat gutxienez izango da finalean. Beasko etxea. Sartzen saiatu da hor Olaran, ez du asmatu. Eta lehen da biziko jokoa, 15 eta 10, bigarrena 15 eta 8, eta askoz gehiago izan dira joki. Bai, nabarmendu inda bikote urdine, merezitako garaipen bat, dudari barik, eta finalien ikusiko doguz.